sortu horrelako kasta, frontoiko atzeko txokoan, hainbat izardi botata, amak etxeratu arte, belarritik arrastaka, ume haietatik batek gaur lortu du arrakasta. Handienen artera iritsi zaigu hau marka, isegi ezak pelotan egiten hain lan aparta, gu betiko piko pixutik egongo gatsi bullaka. Gu betiko iko pixutik egongo gatsi bullaka. Etxon, izateik hau baino opari ederrago egola, askoz ederragoa, gainetetza, nire partetik izan, festak gozatzeko, egitarau bikaine da, bai jende gaztenetatik hasita zarrenak arte, eta gozatu festak, gortako, dieta, gora legi!